Gaur, Nafarrako Asterik ez mugimenduak antolatu ditu Iruñeko plazaran jardunaldiak Asteren kontra, eta orain kalejira badugu Jarota kalean. Guazen ezagutzera zergatik animatu diren gaurko jardunaldietara etortzera, eta gogoratu, Asterik ez. Aitortzen dut, datozen irudiak artxibuetan geratu zaizkidala. Baina kontuz, kolasuaren aurtako mai inguruak hasi dira Iruñean, eta maiatzaren 7an izanen duzue ahateren aurkako eguna. Ordun, ez galdu urrengo bideoa eta hasi berotze motorrak. Gaurko eguna. Bueno, gaurko eguna polita izan da, jende partetika, jende hartze ona izan da, jende asko, eta hola ze. Jende asko, eta gazte asko edo ze? Gazte! Bueno, gaztek bazuten ez daki zer. Hombre, Julio, horrekaritzen daitu, benetan, gainera, badakigu ondoko kale jiran, oso ongi pasatu dutela. Bai, bai. Aitzakiak, a ber. Ahatxetaren mugimenduan ez daude agazterik edo zen. Bai, betu. Ander, venga, itzegin honek. Venga, etorri. Ander. Ez, pa ke? Ander, zemuz gorko eguna. Oso ongi, oso kompleto. Julioak esaten du, ahatxeteko mugimenduan ez daudela agazterik. Hau egia edo, gezurra. Biztan denez, gezurra da. Ez, baina batzutan bai media dela pixkat. Altua eta gazei de... Baina ezken maten hildo txapilla. Bueno, a ber, gazte gutxi bali magaitugu eta lotxatzen bali magaituzte, nora goaz horrela. Ziegita esut biskoteman barzain mugimenduari, ez da? Bueno, multzo animatu honetan beste norbait harkitu dut. Gazte ez dakit, baina gutxienez serio dirudi. Goazen ezagutzera. Galdera serioak. Venga, galdera serioak izan. Gaurko eguna, zer da, zakit, gaurko egunaren konklusioa, ondorioa. Zakit bali maduzun, zer ikasi duzun gaur. Gaurko jardunen dira, ez, bueno, bakarrik arratsaldean egon naiz, Eta zer, goizean borota. Zer ikasi duzu adibidez? Galdera sakona. Bai. A ber, HTren aurkako borroka, ja, luzea da. Gauza berri asko, igual ez ditut ikusi gaur, baina, bueno, hola, izlariak oso trebeak izan dira, orduan, adibidez, horren atzean, zelan baldintza eskutatzen diren, bueno, ba, nuen ideia bat, zerbait irakurrieron argian, baina, claro, pues, gaur egin dituen azalpenekin, pues, hobeto, eta gero bestetik, Espainiako egoera, Uf, alio. Claro. Claro, atentzioa deitzen deitu dian aspalditik, deitu dian gauza bada, nire inusientekerian, hau da, transizio energetiko batean baldin magaude eta petroleoaren prezioak gora igotzen baldin bada, osea, konponbide bat jarri beharko zaio jendearen mugikortasun beharrari. Eta orduan, horren, Espainian zer egiten da, trena desmantelatu. Orduan, xaloa izango naiz, baina ez dut pita hori kulartzen, esan nahi dut, petrolea, $100 gora jaizten denean brentu pela, ze hostia segin merkertu. Bueno. Kontzeptu asko dire eta nik ez da ere ez dut pita hori kulertu, sentitzen dut. No lo entiendo, I don't understand. Gainera nik ez dut jarraitu jardunaldia. Hemen ondoan, beste norbait aurkitu dugu, guazten ezagutzera. Batik etorri zara kale jirara. A ber, pues lehenengo bagirona dagoelako eta bada ordua. Hombre! Jode, txori bat. Eta bigarren aizakia. A ber, ba, HTren aurka, ba, bueno, damagu urteak eta jarraitu behar dugu insistitzen. Nahikoa dela, eta bueno, ba, jarraituko dugu urte ez urte. Eta hilabete, beti historia berdinarekin, a ber, noiz entzuten gaituzten eta noiz konturatzen diren herriak ez duela hau nahi. Ni badol pixkat pikatzera, ikusi du pixkat ateratzakoan jende, ba, bueno, betiko jendea. Jende gaztea baita ere dago ahatxeteko aurkako mugimenduan, edo dira guztiak belaunaldi batekoa. Ez, denetari dago. Hombre, ona dena da hemen ba, betiko jendeak jarraitzen duela jota fuego, baina gazteak ere badaude, bagaude gazteak ere. Bagaude. Noski? Abiadura handi
trenak, hauen ondamena daka, txikizioa hemendik. Taka egozioa handik, rebiadura handiko trenik, guk ez duguna inondik. Etorri naiz, bai. Amalurraren defentsan. Joder. Eta kitxo. Beno eskapatu zaigu, bazekielako galera potoloa zetorrela. Ahatxeterik ez, bale? Baina alternatiba baute da? Hostias. Hostias. Alternatiba, asa, alternatiba badago. Alternatiba badago. A ber, hau da, etorkizun nahiko hurbila zen izango da. Bueno, pues kotxean ibiltzea oso garesti izango da. Ezingo dugu. Alternatiba zen da, abiadurondiko trenean inbertitzen den dirua, inbertitzea tren konbentzional batean. Hori da alternatiba, baina hori da erabaki politiko bat eta azkeneko hitzlariak izan duen, oso ongi izan duen bezala, hemen ze gertatzen da, gobernatzen duena ez da gobernua. Zena. Enpresarik itzaileak, enpresa handi horiek, ja transnazionalak diren horiek, horiek dira erabakiak hartzen dituztenak. Orduan, hori. Zanima duzu zazioa asko ikasi duzula. Bueno, banekin aurretik zeu zer, baina gaur gehiago ikasi dut, bai, hori da, hori da. Zergatik, pues HTaren kontra. Claro. Adirazteko. Zuzara oso kontra. Oso. Begira, egon ez? Zekulako dirutxa eta txikizioa, hori egia da, hori egia da. Pero esango diguk, ezkez dago dirurik, osasunarako. Edo batek daki, edo zein erribindikaziorako. Justo orain, egon ez begiratzen, eta mugimendu honetan gehiengoak dira gizonak eta helduak. Bai. Zuk uste, HTaren mugimenduen ez daudela emakume gazterik. Ez daude... Ez daude, agian ez daude ikusgarri. Baina badaude. Baina badaude. Eta zergatik ez gaude ikusgarri borroka honetan? Bueno, pues... Zaki, tradizioa izan delako, ekologismoa ibilin dira gizonezkoak. Ha! Borrokatu beharko dugu, orduan. Emakuteak agian daude gehiago ekofeminismo esparruan. Bai. Segurago sentitzen gara esparru horretan agian. Bai, zegoze, igual bai. Zaintza esparru gehiago. Zaintza eta feminismoa lorrean. Baina bada gurea baita ere. Bai, bada. Zongi. Eskerrik asko. Venga. Gozatu orain. Berri.